aeroplano betortzen ziren hona, eta bombatxiki batzu gota, metra jau, eta jentilei jabien banaka bat. Arrapeta bina dana kanpuen aldala hilkera jute ziren arek. Egon gainen egun baten Kornelion txaletien goldaketan. Bezekein, haike eta bezo. Da, han goldaketan gabizela aeroplanoen zarati, behitu nahen gola eta joino, haike dezen, haike behitu horre zer botaten da bizen, da zelten, harinenek, dainek eta bezo, juen da, arro tantai batzuk egon ziren, da etxunde planto gainean. Da, zizio bomba jausten, da, aeroplanoa gure paretik pasu zenak, Kornelion txaletari bastante behien, bototzen normalik erdize, solora, da beste erdize, kanpora gongo zen. Da beste aeroplanoa pasu zena, hiru etorri ziren, baina geratzen gehiago. Hotel Kurutiagen paretik, horraldetik hori behia behar. Da, gero altzegoen jenguan di, batan bombarde dute. Da, urten da nahi bezekein, haineketan, haineketan, gugari etxerari. Eta bani etxeran. Eta birien, ikusten naben besoak, ikusten naben bestanka, beste batzuk arrantzaka, han, da, gitzonak egia bai. Ni bezen horrien, amaik urte itxeko nukuzen baina harin kunetzen etxera. Da bezekin jorre zabien zepaldu. Hande zartu gain nahitzen bezekin komento kalera, guardazo bien kuartelen horretik, goiti berako traberskaletik, goiti bera, zuzenien zanrokera. Beze sustute. Beze solto goi zunean eineketan kortara. Arek ez zebe zabien jaken gure kanpu egin. Da, haike guen zan gero, arrebie, beratzi urtekue, feli, ez niekin, bezeri hori dute, orduko denporetan, on bildu bat, beratzi urtekin. Da, falta, guen zan kanpu santura ike, da, topoa bat, abrego igula gehi, baina morenia, da nire arrebi esan rubizi, etxere etorri zen. Euset pasta jate. Ba neskatu ez da geri amak, atzera. Guen da, aber ulie kamizu jakon kolorie hilde gero, kontu getarizu, zelan egin gozak. Guen zan atzera bigarren ez, da, bapez, da bizen bitartien, arrebi behildo ben, milizianuk eta txartutu eukea bien zerien refugizu baten. Da refugizotik bilda bien etxera. Da neskatu kantin jautzik dutuken, etxera etorteko, da refugizio egon zanien hartzaldeko lauretan argitu zen etxera.